Denon herria hemen eta oraina, eraiki dezagun guztiok batera gure geroa. Goaz bat. Momenturik gogorrenetan herri honetako emakumeek eta gizonek azala itxi dabie konponbideek lortzeko. Ikastolak eta kooperatiba dira horren erakusgarri, eta baita esate baterako frakinaren kontrako legie. Horregatik EH Bildun konpromisua hartzen dugu herri honen alde azala itxi duten guztienkin gobernatuko dugula. Eta horretarako kontsulta legi egingo dugu. Herritarren iritziak ezagutzeko. Kontrol sozialerako plenoak egingo ditugu Jaurlaritza eta Legebiltzarraren jarduna kontrolatzeko. Eta jardun okerra izan duten kargu publikoak kentzeko, kontsultak deitzeko legea ere egingo dugu.